egiten ditugulako. Bai, jolastu, abestu, irakurri. Euskalduna izatea zorte handia delako. Gure hizkuntza delako. Gehiago ikasteagatik. Oso polita eta dibertigarria delako. Abestiak eta musika oso politak direlako. Gustatzen zaigu euskara. Euskaraz bizitzea da gehien gustatzen zaiguna. Bertoko jaiak ospatzea. Denok ondo pasatzea. Euskararen nazioarteko eguna, korrika, agateneguna eta abar. Euskara polita da gure hizkuntza delako. Euskara ez da ikasbidea, bihotzean dagoelako. Ez dakigu zenbat izan dauden munduan, baina euskara pertsonentzat handiena da. Gure nortasuna eta gure ikurra delako. Euskara maitatu! Ez dakigu zenbat lore dauden munduan, baina handiena euskara deritxo. Euskara Europako hizkuntza zaharrena denez, guretzako altxor bat da. Modu bat hitz egiteko, modu bat maitatzeko. Mesedez. Alaitasuna. Negua. Laguna. Ametsa. Baitasuna. Agate deuna da gehien gustatzen zaidana. Niri gehien gustatzen zaidana da ambientea. Arropa da gehien gustatzen zaidana. Mutilak korritxeroz jaisten gara eta neskak antxinean bezala. Eta ere bai gustatzen zait asko ere kirola. Orentzero gustatzen zait. Abestiak kalean eta aste nagusi. Kanpotarrek aurpegiak ez nagoenean ulertzen. Gutxik dakio euskara, altxor bat da. Familiarekin hitz egiten dudan hizkuntza da eta euskeraz ez dakitenen pertsonekin nagoenean fastidiatzea gustatzen zait. Hizkera oso zaharra da eta gu ikasten ari gara. Euskara euskaldunei ordezten gaitu horregatik hitz egin eta maitatu behar dugu. Nik euskara hitz egingo nuke jendearekin eta horrela jendea indar gehiago dauka euskara hitz egiteko. Ikastea jarraitzea eta beste gogoak erakustea. Nire semeei euskaraz hitz egitea. Ibilaldia Parrandan.